egun hauetan egiten ari den eguraldiarekin danak ere mareatu antzean gabiltzala, ez dakigula osongi zer jarri zerrez, eta horregatik Jokinek ere aholkuak emango dizkigu hemen 15ean behin, eta hori bai, ausarta iruditu zait, zure aukeraketa, ze atala hasteko zer eta ETV-koak larrutegin bermen gaituzu. Hombre, festbala pasa berri da, eta bertan aurkeztu duzue programazio guztia, eta bertatik pasazarete aurkezle guztiak, ez? Eta, bai, dotore joaten saiatu gara, batzuk lortu dute, beste batzuk akaso erdibidean geratu gara, baina hortxe ikusten ari gara, ezta, gure lankiden eta irudiak, zuk aske sentitu, dotore zein doan eta zein ez esateko, alde hortatik, ez zazu inolako presiori sentitu, hemen aurrean ia 1 kiloko kankailua duzulako, horrekin ez beldurtu behintzat. Festbalak baduela zerbait ez, badala alfombra laranja eta ez gorria, horrek puntu informal bat ematen dio, eta horretara oso ondo egokitu dira ETV-ko aurkezle guztiak, bertan ikusten dira Txurru, edo Claudio Landa bera trajearekin, baina, bueno, traje azpian kamiseta jantzita, deportibak oinetan, eta, bueno, horrek beste freskotasun bat eman dio, eta nik uste hipster puntu hori hartu dutela, ez, eta oso egokia izan dela horrelako alfombra batentzako. Dotoreziara joan behar badugu, hor euki ditugu etxe honetan bi izar. Bai, pentsatzen dut, seguru asmatuko dudala zein esatera zen. Gero galdetuko izut itxusienak zein ote ziren, baina dotorenak zein ote zeuden, nik uste dut guztiok ere bat etorriko garela, ezta? Bai, bata Ilaski Serrano, nola ez, gainera neurrira egin diote trajea, eta nabari da, soinek hori neurrira nola bere gorputzera oso ondo egokitzen den, eta egia da, aukeraketa bikaina izan dela, ez? Ze informal puntu hori badu, motza da, eskotea badauka, baina gero badauka drapeatu hori, ez? Azkenean pixu hartzen duela soinekoak, pixka lurreraino doala, orduan, bueno, eta estampatu bixia dauka, nik uste, aurrean zuen floripontzio hori ez dakit oso erosoa izango zen, nik alakorik nola ez dudan erabiltzen ez dakit, hori dabilenak jakingo du, baina, eta beste Anei Barzabal izango zen, benetan dotore zegoen, olako soineko txuri eder batekin. Bai, badauka hor ezkongai puntu hori ez, baina baita ere ematen dio goxotasun hori, Aneren aurpegiak badaukana, orduan nik uste dut, bi puntu izarroiek benetan oso ondo erabakiak zaudela. Bueno, eta itxusiena esatera ausartzen zara? Bueno, itxusiena ez dakit, baina niri, igual, informalena gintzaidan Patxi Alonso da, baina nik jantziko nuken look bakarra ere hori da. Orduan, bueno, nik uste dut kaleko look bat aukeratu duela alfombra laranja hori egiteko, baina azkenean Patxik badu berezko estilo bat jazterako orduan, eta nik uste horri fidel mantenduz egin duela. Patxiri esango diogu, gure saioa maizago ikusteko eta ikasiko dula nola jantzi behar duen. Bai, moda atazari garela, badirudi garaien arabera aldatzen direla modak, eta azken aldian bai igerri dugu, edo, eta zuk esango diguzu ala ote den edo ez, gizon emakumeren arteko banaketa hortan, lehen jazkera bat ikusten genuen, eta oso garbi genuen, edo uste genuen behintzat, emakumezkoarena edo gizonezkoena zela. Eta orain berriz, badut gogoan aktore bat, orain izenez akordatuko ez naizena, olako traje granate batekin edo... Timothy Chamelet, bai. Bai, banekien zu jakingo zenula. Eta hura atera zela, eta oso komentatu ere izan zela hori ez da, ausartu da, ez? Ausardiarekin lotzen dugu aldaketa hori? Bai, badago aldaketa bat. Alde batetik ausardia da eta geroz eta generazio gazteagoak ikasi dutela ez rol horiek zapaltzen eta pixka bat muga horiek desegiten. Zegertatzen da horren atzean ere gola marketinga eta saldu nahia ez. Egia da krisi garaitik aldaketa hasi zela eta orain koronavirusarekin ere aldaketa hori nabarmendu eginda eta gehiago egiten dute unisex moda deitzen dena ez. Orduan hor luxuzko etxeek asko landu dute hau azkeneko urteetan eta horregatik pertsona ezagunetan gehiago ikusten da. Egia da badaudela Harry Styles, Timothy Chamelet edo estatu mailara etorrita Paul Grange bezalako artistak non ari diren ausartzen, emakumezkoei gehiago lotzen zitzaizkien jantzia jazten, gizonezkoak erakusten ez dituzten gorputz atalak erakusten, makillatzen, eta horrek zabaltzen du esparru bat, eta nik uste dut gutxinaka ere gizartean bere eragina izango duela, baina alderantzizkoa ere ikusten dugu, geroz eta alfombra gorri gehiagotan ikusten ditugu trajez jantzitako emakumeak, ez? Bai, aurreiritziak zer diren, ez da, zeuri esateran joan, emakumeak berbada esmokinez jantzita eta lehenagotik ere ikusi izan ditugu, eta badirudi hori errezago sartu zaigula, baina, karo, gizonezkoak egiten duen aldaketa hori dakigu berehala ez da, ze etiketatxoa jartzen den, eta oraindik ere horrek pixu bat baduela gizarte honetan, ez? Tamalez. Bai, baina egia da, emakumen kasuan naiz eta agian ohituagoa gauden, oraindik kosta egiten da, emakume bat zerbait ekitaldi dotore batera doanean, edo oso nabarmena da, alfombra gorri batean, beti espero dugu soineko batekin, gona batekin, eta trajea jartzen duenean, edo mono bat, bera. Ja, arraro egiten zaigu, ez? Eta adibidez, Venezian ikusi ditugu monoz jantzitako emakumeak,
galtza jantzi dituzten emakumeak alfombra gorri bat egiteko, eta bueno, hor tabua badoa apurka hausten, eta nik badaukat esperantza hori ere gizarteratu egingo dela, eta bueno, modak lagunduko digula pixka bat denen artean, anaikidetza hori lantzen.